Tamaina handiko gurutze-gangaz estalitako latindar gurutzezko oinplanodun eraikina. Elizak, lehenago dorretxea izan zela adieratzera ematen duen hormak mantentzen ditu. Gaur egun kalbario mendi bat den magaletik ibaiaren ibarrera begiratzen duelarik. Baina oraindik ere herrialdeko harginek ohitura gotiko berantiarrari jarraitzen zioten garaian, nabe handia egin zen, hein batean dorrearen hormak aprobetxatuz. Ate ondoan dagoen euskaraz idatzitako inskripzio batek auzotarren laguntzaren bitartez berreraikia izan zela gogorazten digu. Eliza gotikoa, 15. mendea, mendearen lehen laurdena, Jainkoaren 1974-1975 urtean zaharberritua. 15. mendeko hasierako eraikuntzatik oso gutxi geratzen da, mugaldeko kokapenak medio, 17, 18 eta 19. mendeetan zehar hiriak jasan behar izan zituen gerrengatik. Behin eta berriro gertatzen ziren sute eta harrapaketek elkarren segidako berreraikitzeak burutzera eta tenplua altzari berriekin janztera behartu zuten. Gaur egun, presbiterioa eskultura eta margo erretaula handi baten bitartez apaintzen da. Bertan, habe korintiar erraldoiek bost kale eta gailurreko gorputza osatzen dute. Kale bakoitiak hormatalez eta bikoitiak tailaz, gehi lau ebanjelariek laguntzen duten santu titulatuaren eskultura gailurrean eta alboetan berako armarri oso bana. Joan den mendearen 60ko hamarkadako zaharberritzean hormetako harria argitara ateratzerakoan, agerian geratu ziren aspaldian gaztelu gisa erabili izan zela adierazten zuten elementuak, leiho eta ate hondakinak. Erdiko nabea den eremuan pulpitutik bukaerara arte. Zaharberritze berean argi gehiago sar zedin leiho irekidurak beherantz urratu ziren, beirate modernoez hornitu zirelarik. Beste elementu interesgarri batzuk bataila-harria eta pulpituaren ondoan aulkien azpian dagoen ehorzketa bat dira. Baina elizako izarra antonomasiaz organoa da. Hiru eskuzko teklatu eta behe-suila ditu. Nafarroako organo erromantiko hoberentzat jotzen da. Akilino Amezua y Jauregi organo maisuak egina. Atzerritar eta bertakoei bere gaitasuna erakustearren, 1885ean bere lan bikaina estatu frantseseko lerromugan kokatu nahi izan zuen, nondik Cavaillé-Coll marka ospetsuko organo ugari inportatzen ari ziren. Izan ere, Amezuak aurkeztutako aurrekontuan zera zioen amaierako oharra gehitu zuen. Eta aurkeztutako gainerako lan atzerritarrak gaindituko ez balitu, bere azterketa eta onespena ematearren izendatuko haiek lana gaitzesteko eskubideaz geratzen dira. Bitxikeri gisa, organoaren hiru teklatuak adierazgarriak dira, jolearen nahiaren arabera soinuaren indarra handitzea edo txikitzea lortzen delarik. Erabat mekanikoa da eta beraz jotzeko oso gogorra. Bere giza ahotsa oso ederra da. Bere ahots tinbrea lortzearren, Amezuak Ingalaterran ahuntz eta hari eztarriekin, baita gizaki gorpuekin ere, ikasi eta praktikatu zuela esaten da. 1985ean erabat zaharberritu zen.